Apirilak 26 dugu gaurkoa ostiala, beraz gaur estreinaldiak zineman, Arantza Ibarrak kontatuko digu. Arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi. Zer modu zaude? Aste Santuak eta gero, beti buelta, izaten da bizka bat gogorragoa, ez? Bai, ondo, datorren astean daukagu egun bat jai, ez? Eta orain asteburua. Eta astebukaera. Orain astebukaera eta zinea dator, hanbeste gauza datoz, beti bezala. Baina zineai buruz hitz egiten, jaialdi garrantzitsuena munduan, zein da, Canneseko jaialdia, maiatzaren 14-tik 25-era, eta orduan apurka-apurka joango gara jakiten ze aktore joango diren, gutxi gora bera imaginatzen dugu segun ze filme dauden. Lehendakaria Alejandro González Iñárritu dago, lehenengo aldiz dagoela lehendakari bezala, berak aukeratuko du zein izango den sari handiena. Eta azten da konpetiziotik kanpo Elton Johnen dokumental batekin, bera egongo da, Elton John, bere gizonarekin joango da. Zombi pelikula batekin irekitzen dute, Estatu Batuetik Bill Murrayk eta Tilda Swinton eta Danny Glover eta horrepe bai suposatzen du joango direla, pelikula hor badago. Eta gero Almodóvar bai dago hautatuta Dolor y Gloria esan genuenaz, gogoratzen bat zara. Eta Ken Loach, Xavier Dolan, Terrence Malick, zuzendari asko daude hautatuak. Apurka-apurka joango gara ikusten ziur, berriak eta alfombra gorri hori egongo da aktorez beteta, ze egia da, Cannesera jende asko joaten dela, Pasan urtean, Kate Blanchett izan zen lehendakaria, eta bai egon ziren beste aktore, izarrak esango dugu, asko egoten dira. Bai, esan duzu, famatuena, ez? Bai, izaten da, nik uste dut, Cannes, Venezi, Donosti, eta Berlinale, Oskarrak kenduta, klaro. Horrek izaten dira nitzako Berlin, Venezi, Cannes eta Donosti horrek dira nitzat uste dutez izar gehien batzen dituenak, ez? Baina Cannes beti izan da, ez? Nagusiak, bai. Nagusiena. Orduan, joango gara, apurka-apurka ikusten aber zelan joaten den gauza. Eta gero, kuriositate bat dago, Eskozin jaialdi bat doaz egitera, deitzen dela Keanu Reeves aktorearen omenaldi bat bezala, bere filmak botatuko dute, eta kuriosoa da, bere jaialdi bat eukiko du, Keanukon, bere filme guztiakin eta azkenaz eta danaz. Hangoa delako edo ez du Ez da, baina bertan, igual jendeari gustatu egingo zaio asko Keanu Reeves, eta egin dute jaialdi bat, deitzen dana Keanukon. Eta izango da, apirilako eta 7 eta 8 jaialdia Keanu Reevesen pelikulakin, eta ni suposatzen dut bera joan beharko dela bertara, horre bata bere izenaz eta bere pelikulakin egitea jaialdi bat. Bitxia bentsat. Eta orain hasiko gara lehenengoko estreinuarekin, animazioa, baina ez gaztetxoentzat, animazioa nagusientzat, dela Buñuel en el laberinto de las tortugas. Nahi baduzu ikusiko dugu lehen trailerra? Ea. Esta vez no voy a dejar indiferente a nadie. Voy a llamar la atención, pero de verdad. Tú, el rey del surrealismo, haciendo un documental. ¿Por qué no? Si estas navidades nos toca la lotería, te pago el documental ese. Eso sí que sería surrealista. Je vous assure, votre sainteté, que Luis Buñuel ne mettra plus en scène à Paris. Vous avez un appel d'Espagne. Luis, soy yo, Ramón. ¡Que me ha tocado la lotería! Las Urdes. Unas 8.000 personas en 52 pueblos. Nosotros iremos a las Urdes Altas, que es la zona más pobre. ¿Qué le pasa a la pobre? Lleva unos días malas. La racha va ahí a morir. Esto no es una película convencional, Ramón. Esto es la realidad, pura, desnuda. Estos días aquí están siendo muy reveladores. Es una rareza del señor Buñuel. Eso es un insulto. Empiezas a ver el mundo de otra manera. Se supone
que hemos venido aquí para cambiar las cosas, para ayudar a esta gente, no para andar jugando. Esta fantochada es más propia de Dalí que de ti. Todo toma un significado diferente. Bueno, hau ikusi duzuen bezala Salvador Simo zuzendariak egin du eta da animazio bat esango dugu gaiagatik eta nagusientzat, ez? Ze Buñuel danodak egun bezala surrealismo puntua bizka bat batzuntzako izen zen polemikoa jende askorentzat, orduan, ez, garai hortan. Da orduan, pelikula hau batez ere ez du asko igual sakontzen bere sortkuntzan, ez, bere sortkuntzan ero bere punto, ez, filosofian esango dugu. Batez ere, pelikulan ikusten dena da bera eta bere lagunaren arteko harremana zelan, esan zion, loteria, ez, tokatzen bazait, egingo duzu pelikula, nik ordainduko dizut, ez, loteria eta bestea, eta tokau egin zaion bere lagunari. Orduan dokumental bat egin zuen, ez? Las Urdes, Tierra sin pan. Eta hau izan zen 1993an, ez? Extremadurara joan ziren dokumentala egiteko. Zeberak egin zuen aurreko pelikula, La Edad de Oro, ez zuen eduki arrakastarik, ez izan zen frakaso totala, ez? Orduan, berak nahi zuen egin zerbait eta egin zuen super gauza originala ezberdina, baina oso polemikoa zeukizuten batzuk animaliak egin jolastu, ero zelan tratatu zuen, eta, bueno, eukizuen polemika handia, ez? Eta gero bere lagunak ere bai, beraien arteko, batez ere hemen pelikulan ikusten da, laguna eta beraien arteko, ez, eztabaida gor, lagunak esaten duena, zer zaude egiten, baina ezke zaude egiten dokumental bat, zaude gero zure imaginazioa sartzen hemen, eta orduan, beraien arteko batez ere harremana, ez, ikusten da hemen animazioan, eta batez ere animazioan naztatzen dute bera dokumentala egin zuenaren, dokumentala izan zen kortoa bat, berez, 27 minutukoa. Dokumentalaren zatitxo batzukin eta animazioaz naztatuta, ez? Orduan, bueno, jendeak ez duenak asko ezagutzen Buñuel, eta aukera izango du honekin, ezagutzeko hobeto, zer egin zuen bebai, surrealismo hori zelan mugimendua bebai, ez, pixka bat ezagutzeko. Fermin Soliz egin du hau eleberri grafikoa, hau deitzen dela bardin, Buñuel en el laberinto de las tortugas. Da, orduan hau animazioa eraman duena Salvador Simok eraman du eleberrian oinarrituta. Orduan, bueno, hemen daukagu aukera ezberdin bat animazioa nagusientzat, ikusteko. Erakargarria. Hori da. Buñuel eta gustatzen zaiona bakarrik ez, baizik eta gero bebai jende askorek ez duenak ezagutzeko, eta surrealismoa bebai batez ere hobeto ezagutzeko, ze bera baino hobeto ez zeinetak ez, zeinek zekien, ez, da bezala. Eta bueno, orain pasatuko gara, Buñueletik pasatuko gara Leto filmera. Nahi baduzu ikusiko dugu trailerra, a ver, guazen ikustera. Этот проем, смотри, этот проем то же самое. О, девчонки, привет. А вы нас-то придете слушать? Обязательно. Смотрите, будем ждать. Вы обещали? Ну как? Настолько безыскусные и мерзкие, настолько гадкие и некрасивые рифмы. Это Витька, Витя. Мы вас очень уважаем, вот, у вас песни отличные. А как называется ваша группа? Никак. Внимание! Группа «Никак». Мой дом был пуст, теперь народу там полно, который... Про что поешь, Майк? О чем ваш рок-н-ролл? Про что эта песня? А мне Майк разрешил тебя поцеловать. А что, бумажку выдал с печатью? Что? Мне от тебя тоже письменного разрешения ждать?
Ничего этого не было и не будет. Bueno, hau Leto Rusi eta Frantzi koproduzio bata, biopik bat, Baltzata zurian, eta Kirill Serebrennikov zuzendaria 2017an kartzelaratu zuten, da oso provokatzailea eta gustatzen zaio gauza ezberdinak eta egitea. Batzuk esaten dute dagoela kartzelan politika puntuagatik, baina berez Rusin eta beti oso itxia da eta orduan kartzelan dago eta pasan urtean esan duguna Kanen, pasan urtean egon zen Leto pelikularekin bertan. Eta aulkia, hau ez dakite... Bai, itzegin zenuen buruz, bai. Aulkia utzik egon zen, bere omenez, ze, klaro, arrakasta aukizuen pelikulak honek, zera oso freskoa, oso ondo eginda, ez dauka zer ikusi beste pelikula askorekin, berak egiten duen mugimendua eta montaketa eta daukana, eta gero Baltzata zurian, baina argazki bat dauka kristona argazkia dauka plano sekuentzia luzeak oso ondo eraman da, oso zaila izaten dira plano sekuentzia honek, ez direnak mosketari gabe ondo egitea, da pasada bat. Eta orduan eukizuen arrakasta kristona filme honek, baina bera ezin izan zen joan kartzelan. Dagoelako oraindik, esan da bezala. Eta orduan punk eta new wave zelan sortu zen Leningradon, horre epokan 80 hamarkadan, zenbaten du beti horrelako estiloak eta beste leku batzutan egon direla, baina Rusin hor, perestroika aurretik esaten den bezala, horre bai egon zen hori, eta orduan hor ikusten da zelan kantante bat, koreano bat, berak miresten du rockero bat, eta zelan bera rockeroak gustatzen zaio koreanoak zelan konposatzen duen, eta zea beste egiten duen, berari laguntzen dio, eta hor pasatzen dena, askotan pasatzen dena bezala, rockeroa, bera nagusia, laguntzen dio gazteari eta gazteak gero superatzen du, esaten den bezala kino banda da koreanoak egin zuena, eta Sopark taldea, rockeroarena, eta orduan jende asko pelikula ikusi da gero Spotify zera joaten da, musika entzutean, bilatzen guztau, eta jende askorek ezagutuko du beste estilo bat, beste musika bat, eta mugimendu sovietiko batasunean egon zen mugimendu rockero, hori punk eta wave, hori sortu zena, underground, hori puntu da, gero neska, rockeroaren emaztea, bai gustatzen zaio beraz koreanoa, eta triangulo bat pixka bat dago horre, baina bera, dago hirukote bat dago, baina ez da hirukoteak hirurak alda batera, eta ez. Bai, beste trama bat. Beste gauza bat, bera rockeroa badaki neskari gustatzen zaiola bai koreano, baina ez da pasatzen ezebez, da pixka bat irekiak, esaten dena bezala. Orduan, da biopik bat oso ondo egin da, ezberdina. Batzutan igual, nahiz eta gauza superficialak eta hitz egin euren artean David Bowie, badakize, daukate euren arteko solasketa pixka bat horrelakoak, baina ez da importatzen, ze pelikula oso ondo egin da, eta oso ondo lotuta, eta eukizuen arrakasta kristona bertan jaialdian, eta orain aukerauko dugu, zehoz ezberdina nahi baduzu ikusi eta ondo, hemen daukazu Leto, ez? Bai, ezberdin, ez daukaz ikusi beste pelikula batzukin, horrelako normalean biopikak eta rockeroenak eta beste estilo bat egitzen dute, eta hau da oso harina, oso freskoa, eta bueno, ez? Ezberdina ikusteko. Bai, hori da hitza. Ezberdina. Eta bueno, pasatuko gara, hemendik beste batera, Gloria Bell, Sebastian Lelio txiletarra, horrek arrakasta aukizuen Una mujer fantásticas, eta bere buruari remeka egiten dio. Berak egin zuen Gloria, Ameriketan egin du, esaten da bezala, Gloria Bell estatu batuetan egin du hau.
Osa, normalean remikak egiten dute zuzendariak beste baten filma. Berak egin du beran buruaren filma, remika, baina estatu batuetan. Txilean egin beharrean, estatu batuetan. Orduan, lehen Paulina Garciak egiten zuena, orain Julian Moorek egiten du. Da Julian Moore, Jon Turturro, Julian Moore da emakume bat banatuta dagoela, 50 urtean, amona bebaia, eta bere lehenako gizona neska gazte bateaz dago, musika da oso garrantzitsua hemen pelikulan, berak batez ere nahi du dantzatu, eta berak izan du dantzatu nahi duela, eta Gloria izena, zea besti egongo da Gloria Belen, Humberto Totzin Gloria, ez? Eta, bueno, da, nik usten dut, jendea, emakume, Julian Moore hemen dauka indar handia, filme honetan, eta uste dut oso freskoa dela, eta batez ere emakume baten horrelako adinean, zaila izaten da horrelako protagonismo aukitzea, eta gaur eguneko nik uste dut horrelako pelikulak egin beharko zirela leku askotan, lurralde ezberdinetan, emakume ezberdinekin, beti mutiak izaten direlako, horrelakoak, baina protagonista hemen Gloria Bell dauka protagonismo bat aspaldian ez duguna ikusten hor adinean indar handikoa eta baikorra batez ere, ez? Oso baikorra eta, bueno, nahi baduzu trailerra ikusiko dugu. Hola, Peter. Hace días que no sé nada de ti y he pensado, llámale. Te quiero. Soy tu madre. Mira, la vida pasa volando. Así. Me dices lo mismo cada 10 años. ¿Vienes mucho por aquí? A veces. ¿Cómo te llamas? Gloria. Sí. ¿Quieres que salgamos? ¡Au! ¡Au! ¿Te quito más por los lados? Sí, creo que un poco más. ¿Un poco más? ¿Un poco más? No dejo de pensar en ti. Lo que me ha ocurrido contigo, creía que no volvería a pasar. ¿Mi exmarido? Estábamos enamorados. ¿Jóvenes? Fue una situación muy incómoda. ¿De verdad? Te busqué con la mirada y yo no existía. ¿Quién es ese tío? ¡Gloria, te quiero! 2, 3. Me llama cada 5 minutos. No lo cojas. No. ¡Madre mía! ¿Es él? Cielo, podría morirse mañana. Sí, mamá, como todas. Bueno, cuando el mundo estalle, espero que me pille bailando. Ikusten duzu bezala, Gloria, Bai. Bueno, hau freskoa eta, bueno, baikortasuna horra dinean bai, aprobetxatu eta ondo pasatzen da, eta, Bai, eta errealidadea da. Hori da, zinean ikusten ez den askotan, zuke esan modua, baina. Hori da, zinean gitxi ikusten da, batez ere, ematen du aktoreak horrelako adina daukatenean, neskak. Baztertzen dira, eta zer egin behar dute, ematen du, baina, bueno, horra dinean bai, egin aldute horrelako paperak, eskerrak, Sebastian Leliok ez eman dion aukera bai, Julian Moore, bueno, Julian Moore dano dakigun bezala oso aktore ona da, ez? Eta, bueno, orain pasatuko gara dokumental batera. Eta hemen daukagu El Joven Picasso dokumentala. Eta Picasso gatik zer esan dezakegu, ez? Osea, mundu guztiak ezagutzen du Picasso. Bai, gainera gaur Gernikaren bonbardaketaren urte hurrena da. Ba, begira, ondo etortzen da, ez? Hau El Joven Picasso hemen hitz egiteko, baina El Joven da Picasso. Zer normalean guk ezagutzen dugun Picasso da gerokoa. Bai. Eta hemen dokumental honetan Phil Grafskik hartzen du, hau Inglaterratik ez, dator dokumentala hartzen du batez ere arinagoko Picasso zelan egin zen, ez? Jende askorek esaten du kubismoa, modernismoa berak ez, egin zuela eta sortu zuela eta hori dana, baina aurretik gauza asko egin zuen. Hanbeste gauza, ez da bakarrik egin zuenela, ez, kubismoa berak sortu eta modernismo, ez, garaian sartu. Orduan, Malaga, Bartzelona, Paris, garai
rosa eta urdina beranak ikusten dira, simbologian eta postimpresionismoan zelan bai, ez, nahi dut esan. Horrek ikusten da Picasso bat ez duguna ezagutzen batez ere, ez? Bai, nola sortu zen ezagutzen duguna, ez? Hori da, ze askotan, beti esaten dugu, baina nik ez, nik ez dakit, nik hori askotan entzun du, jende askorik esaten dugu, hori pintura da, hori nik ere bai egin dezak, eta horre gauzak entzuten dira. Baina horra heltzeko zer egin zuen, bai, jakin behar da, ez? Da realismo bai egin zuen, gauza asko egin zuen horra heltzeko, ez? Gero, zer asmatu zuen, gauza berria zelan, ez, egin zuen berak, ez? Hori ja badakigunetik horrez da zertzen, hau dokumentala. Hau dokumentala gehiago da, Las señoritas de Avignon arte, gutxi gora bera, ez? Hor dago plano bat gainera, zuzendariak egiten duena, ze normalean zinea mugimendua da, ez? Ba, hemen dago plano bat Las señoritas de Avignon margoarekin, geldituta, fijo, argazki bat bezala. Eta orduan, bertan egiten duen efektua oso ona da, ze zaude ikusten dena mugimenduan, eta gero errepente hor gelditzen zara, ez, pixka bat erreflexionatzeko, ez, hor puntuan. Orduan, bueno, iristen zait dokumental bat bitxia Picasso buruz gehiago jakiteko. Animazioa da edo? Ez, da dokumentala, elkarrizketak, nire elkarrizketak egiten dituztenak eta bai, hitz egiten dute Picassori buruz oso unkigarria, emozio handiaz eta transmititzen dizute asko. Nahi baduzu ikusiko dugu orain trailerra? Ja. Pertsonak, ez? Dokumentala, orain asko ikusten da dokumentala bebaia animazioak, ez? Gitxi daude, baina jazi direnetik jende gehiago hasi da, ezta? Dokumentalak egiten. Beste baliabide bat da. Hori da. Ondo nizten zai dokumentalak animazioarekin geruta gehiago egiten hasi dira. Da nazten batez ere, hasi dira animazioa eta pertsonakin nazten, ez? Irudi benetakoak. Zeskotan, ezin duzunean jakin zelan izan zen lehena gauza bat, ero? ezin duzunean. Orduan, ez, marrazkiarekin, ez, asmatu egiten duzu pixka bat, ez? Orduan, bueno, eta hon pasatuko gara beste filme batera, deitzen dena El Bailarín, eta hau zuzendaria da Ralph Fiennes, aktorea, inglesa, El paciente inglés, eta, bueno, beste pelikula egin du, baina hemen dago zuzendari bezala eta aktore bezala ere bai. Baina protagonista da Oleg Ivenko, dantzaria, egiten duena Rudolf Nureyev dantzariarena. Rusiarra bebai joaten gara Leningradora. Hau nahi dut esan, dantzari oso ospetsua izan zen, eta batez ere beti baleta, neskak ez, neskak dira batez ere gehien ikusten direnak, eta baleta ematen du dantza neskena ez dela, bueno, lehena bentsat horrela azten zen. Eta berak egin zuen hori aldatu, mutilak ere bai, alzutenela egin baletean ez mugimendua ezberdinak eta eman indarra, eta hori da natorduan, honekin, ez, batez be, hasi zen mutilan baleta bai ez, azten pixka bat indarra hartzen. Baina, klaro, hemen pelikulan Ralph Fiennesek egiten du bere
irakaslea eta mentorea, eta bueno, berari eramaten diona. Eta Rudolf Nureyev hor biopik bat da, imaginatu hor garaian, Errusian esaten den bezala, harrapatuta sentitzen ziren. Eta izan zen batez ere 1903 batean, hau izan zen 1903 batean, KGBek jarraitu egin zion ze ihes egin zuen Parisera. Ihes egin zuen Errusiatik. Aprobetxatu zuen, Parisera joan behar zela, baleta eta horrela eta bestia, jarraitzen zioten. Osea, hemen pelikulan aurrera, atzera, borobilean, muntaketa bat dauka pixka bat dantza bezala. Dantza bezala egin dauka montaketa bat. Ez da montaketa normal bat, da pixka bat dantza bezala. Jolastu egiten du, ez? Atzera, aurrera, atzera, borobilean, esango dugu, pixka bat horrela egiten du. Dantzan ebiliko ginen bezala, pixka bat batzuntzako arraroa, atrapatzeko, batzuk, baina gauza da, emozioa puntua daukana da, hori, ihes egiten duela, eta pixka bat arriskuan, ez bizka batez arriskuan epintzen du, bere burua. Orduan, horri buruz, da el bailarin, eta jende guztiak hau ikusten duenak esaten du, gero, heltzen zaizula gogo bat, baleta ikusteko, baina pasada bat, bai. Zaguan zen ikustera, trailerra. Usted lo sabía lo que pensaba hacer. No. ¿Está diciendo que él jamás le habló de querer desertar? No. Él no sabe nada de política. Es por la danza. Rudolf Nureyev. Es un gran placer recibirles a ambos en Francia. Nos dicen que no hablemos con extranjeros, ni salir con ellos. Solo estar con socialistas. ¿No tienes miedo? ¿Qué pueden hacer? No pueden arrestarme. No, pero cuando vuelvas a casa pueden hacerte la vida imposible. Rudy, ¿a dónde vas? ¿Es debido a un ataque a la Unión Soviética? No. Es por la danza. Debe ir a la Unión Soviética. Quieren meterme en prisión. Soy campesino de Ufa. Además, nací en un tren. Hay que mostrar al mundo que Kirov es el mejor. El ballet no trata solo de reglas. Debemos apuntar más alto. Rudy, tienes que decir lo que quieres. ¡Atrás! Quiero ser libre. Eske dakar sensibilitate bat baletak eta gero bera oso txura ona daka Rudolf Nureyev zelan egiten duen. Bai du, bai. Hemen orain pasatzen gara olako pelikula batetik komedia puntu ezberdin batera, La Pequeña Suiza. La Pequeña Suiza, guazen ikustera lehen trailerra nahi baduzu. Bai, ea. Daitze egingo dugu. Menudo follón va a haber en el pueblo. El santuario del Murmo está a 2 kilómetros del centro, ni nos vamos a enterar. Anselmo Martínez de Salinas, referente espiritual de Tellería. Yolanda Penido, historiadora del arte. Cuidado que ese suelo está podrido. Tócate los cojones. Una cripta secreta debajo de la iglesia. Aquí yace Walterio, hijo del señor Guillermo Tell. El héroe libertador suizo, el de la manzana. El que robaba a los ricos para dárselo a los pobres. Ese era Robin Hood, ama. ¡Qué cabrones lo habéis encontrado! Esto podría cambiar la historia de Euskadi, de España, incluso de Suiza. Que si somos vascos, que si somos castellanos, ni para ti ni para mí seamos suizos. Pero se habéis vuelto locos. 2 palabras. Paraíso fiscal. Como la ruta jacobea, pero más. ¡Dios! ¡Que lo vamos a borrar! Pues resueltos los temas técnicos, vamos a votar. No, me suda la polla de nulo. Es un honor estar delante de la persona que gobierna el país de mis ancestros. Ancestros. En 3 meses seremos suizos. Bienvenidos a Telstar, la pequeña Suiza. Esto se va a llenar de famosos. Carolina, Metemari, ya me veo en el Ola. Un lugar idílico. Tiene un corazón gigante. Ya veo que estás muy bien aquí, ¿no? En Tellería, con tu descubrimiento. ¿Descubridora? Un pequeño pueblo de gentes pacíficas y alegres. Natalie te calzó la primera hostia. Soy fotógrafo del National Geographic. Pues por mí, ¿cómo es usted de la interview?
No se puede pasar. ¿Cómo que no se puede pasar? Opa, ¿Qué pasa? nos manda el Endacari a poner orden en este sin Dios. Estos son un par de moñas. ¡Se me ha escapado! Tira. Bueno, La pequeña Suiza, konturatu zarete, danak ezagunak dira hemen, ez? Azten gara danak esatzen, bueno, a ver, Mayi Cibantes eta Ingrid García Johnson kenduta, bueno, gero besteak Jon Plazaola, Maribel Salas, Mikel Osada, Lander Otaola, Ramon Barea, Carra Elejalde, Candido Uranga, gero Enrique Villan eta Antonio Resines bebai, osea, daude euskaldun aktore asko, Que pasó zuzendariak egin du hau, eta da, bueno, komedia bat, askotan batzuk izango dute, los 8 apellidos vascos, ahí abajo, eta bueno, ez hor puntuan dago txartuta. Zer pasatzen da, Telleria da herri bat ez dana existitzen, Castilla y Leonen, eta dago Euskadi ondoan, ez? Eta orduan eurak euskaldun ohiturak daukate, da nahi dute Euskadin, ez? Egon, barruan, baina Euskadik esaten du ezin direla egon. Orduan, ezin dute egon Euskadin, eta ez da izan, deskubritzen dute zerbait, Guillermo Tell, bueno, fantasia punto bat daukar, Suitzakoak izan zirela, aldi dela izan, ez? Eta orduan, azten dire beraiei, eskatzen, kanton, ez? Suitzako kanton bat gehiago izateko Telleria, ez? Eta orduan zer esaten dute, gehiago, pentsatzeko, onartzeko, ez? Suitza barruan, eta hori dana, bertako ohiturak ekarri beharko dutela, ez? Suitzako ohiturak ekarri beharko dutela, eta orduan, sekundario guztiak ez dana dira barre egiteko aktoreak, ez? Eta dana da, en plan... Kostumbrismo, bai. Eta orduan, karikatura asko dauka, klaro, eta Suitzan naztatute euskaldunekin, hor dago kriston naztea, ez? Barre egiteko, txistea, dana da txistea, eta, bueno, barre egin dute bezatzuk, ez? Ikusten dut, honek pelikulak zinean ikusten duzunean, da bat entzuten duzunean barraska, atzanen danok azten gara, ez? Barraska, ez? Pizka bat kontagia egiten da, bai, ez? Askotan. Bai, eta ere hemengo referentziak egitea, beti, ez da egite, ilusioa edo... Bai, ilusioa egiten du, eta gero, hemen erdiak eta bidanak ezagutzen dugu, dira hemengoak, ez? Eta danak. Da orduan, tiroles puntua eurak euskaldunan aztatuta txiste asko, bueno, ez? Irrintzitik pasako dira, ez? Eta, daude punto asko ezberdinak, eta, bueno, hor Jon Plazaola eta Neskabian hor dago bebai beti, bueno, maitasun puntua, bata bestea, zeinekin joango de, zeinekin, bueno, badakizu ez, betiko gauzak, baina, hombre, hasiera bat originala dauka, hori, Suitzan hori dara, hasiera bentsat originala dauka. Gero, txiste batean dagoela oinarrituta gero beste dana, eta dana txiste eta... Bueno, dena dago asmatuta. Asmatuta dago, ez? Batzuk izango dute, bardina nahi dute egin, 8 apellidos vascos bardina, eta beti bardin dabiltza, eta jende askore hasi da, esaten, betikoa. Bueno, ondo pasatzeko, ez? Bai, hor dago. Hor dago, eta nik uste dut gureak bebai zaindu egin behar dugula. Bai. Ez? Eta, bueno, norberai buruz barre bebai egin beharko dugu, ez? Bai, noski baietz. Osea, que, bueno, eta amaitzeko, umeekin bebai, ez? Umeekin bebai, joan behar da zinera. Eta orduan umeentzat hau aproposa Terra Willy, Planeta Desconocido, Frantzitik dator. Ez da estatu batuetatik datorna, Frantzitik. Eta iristen zait, nahi baduzu guazen ikustera lehen trailerra. Esta noche empezaremos el viaje de vuelta a la Tierra. Es genial. Voy a ver a mis amigos pronto. Un campo de asteroides. Hijo, estaremos separados por un tiempo. Hola, señor William. Soy su módulo personal de supervivencia por aterrizaje forzoso en planeta desconocido. Hola. Soy explorador y tengo que hacer fotos de todo lo que descubro. Tiene todo lo que necesita para sobrevivir en la cápsula. Hola, amigo. ¿Por qué lo has hecho? Las criaturas más grandes no son siempre las más peligrosas. A veces sí lo son. ¡Corra! Suba, señor William. Alerta. Nivel de
batería abajo. Voy a tener que dejarle por un tiempo. ¿Qué? No te preocupes, no te voy a defraudar. Confía en el señor Flash. Conoce bien este planeta. ¿Y cuándo vais a venir a por mí? Erik Tosti zuzendaria ekartzen du hau animazioa, oso polita oso ondo eginda. Baina nik uste dut lehenengoko gauza komentatu behar dena hemen pelikulaeri buruz da Operación Triunfoko Nerea Rodríguez eta Raúl horrek abesten dute Porti abestia, horreaz abestiaz ateratzen dute, plataformetan ateratzen duten diru guztia, Fundación Pequeño Deseo, gaixolarriak, umeen gaixolarriak aurrera egiteko, borrokatzeko, da hori da oso garrantzitsua. Ze aterako duten diru guztia horrei buruz, bentsat horra joango da fundazio horretara. Eta orduan, ja bakarrik horregatik, merezi du umei laguntzeko eta hori ondo iresten zait. Eta orduan, lehen esan egin behar da, jendeak deskargatzen duenean eta badakila ez dagoela, dirua hori doala laguntzeko. Eta orduan, Planeta Desconocido hemen, famili bata espazioan daudela, eta istripu bateaz, umea salbatzeko bidaltzen dute, eta joango gara, aurkituko gara, zaindu ez, eta beste planeta batera joaten da bera bakarrik. Eta robot bat dauka berari laguntzeko. Da hor ezagutzen du krisalida antzeko gusano bat, oso celebrea, eta hor, zuk imaginatu, ume bat, robot batekin, eta bertako alienígenakin, batzuk ez oso ona, baina gero bai dago arriskua, eta bera zelan joaten den basatiago egiten, asko bai da lantzeko bildurrak, bai zelan dauka oso fondo, bai, arazoi nola aurre egin eta... Nik uste dut eta gauza ezberdinak eta gauza umeek lantzeko gauza onak dauka filme honek, batez ere bera zelan joango dan, garatzen eta apurka bere burua, ikusten zelan joaten dan, oztopoak gainditzen eta irezen zait oso polita umeak ikusteko eta bai nagusiak ikusteko. Orduan, ez dakit, hau pelikula bentsat, jendea bai nagusiak eta bai umeak eta ikusteko, irezen zait frantzitik datorrena itxura polita daukala. Balore honekin. Balore honekin eta batez ere aspaldian beti izaten dira violentzia asko, oldarkorragoak eta honek ematen du beste puntu bat. Bai, sakonagoa. Bai, sakonagoa. Da gero esaten dizudan, gainera laguntzen badute gainera, hobeto, umei. Eta gauza bat oso ona, hau ahaztu egin zait, oso ona iristen zaidan hemen pelikulan, bebai duaz, ospitalera eramatera, ezin duten umeak ikusi hau pelikula, ospitalera eramango dute pelikula ikusteko beraiek. Hori iristen zait, super ondo, askotan beraiek ospitalean barruan daudenak ezin dute ikusi. Orduan, ukiko dute aukera ikusteko. Bai, egunerokotasun hori arintzeko eta... Hori da, begiratzelako ondo, ezta? Bai. Zer bitxia iristen zaitez egin duten filme honekin, zelan nahi duten lagundu, umei. Bai, ongizatea, hori da, umeentzat eta umeengatik. Eta umeengatik, hori da, askotan, umeentzat zaude egiten, baina ez, eta hemen kasuan ez, umeentzat, umeengatik, ez, hori da. Honek dira ezberdinak danak, estreinua asko daukagu, da danak ezberdinak. Bai. Zu zeinekin edo, zaila da aukeratzea, ez? Bai. A ber, Leto da, ni zinegile bezala Leto daukat gogoa ikusteko ze iristen zaitu. Osea, zinegile bezala izan behar dela pasada bat. Baina gero Terra Willy, Planeta Desconocido iristen zait animazioa gustatzen zaidanetik, bai polita ikusteko. Eta, oroar dana. Eta el bailarin adibidez, ni beti erakartu nahu baleta, eta Batasun Sovietikoko
hori horrek ies egiten zutenak, eta hori txikitan eta askotan beti horrek pelikulak eta gaizki pasatzen nuen, eskapatu egin behar dira, ies egiten duten, horrek hain asko ikusi dutudan horrelakoak, ez, beti, ez, azten ez pentsatzen, zelako txarto pasatu behar zuten. Bai, joe. Ez da, honek, ez, honek rusiko pelikulak daudenak, ez ies egiten eta ezin izan zutenak ies egin, eta alemanak bai, honek ez, horma ezin pasatuta, eta horrelakoak beti irakartzen daute. Zuri? Niri anitzak dira, eta bai, bat baino gehiago ere, Buñuel eta Picassorena. Bai, hori bai. Letorena ere esan duzuna oso interesgarria, azkenengo hau laguntzarena. Laguntzako, umentzat, bai. Bai, denek daukate bere. Dana daukate, ez? Danak ezin dugu ikusi, gauza hori da, apurka-apurka ikusi beharko dugu, ez? Baina, bueno. Bai, aukerak ditugu. Baina, bueno, baintzan jendea badaki, ez? Nahi badu ikusi, aukera ezberdina daukala. Bai, hori da. Eskerrik asko gaur ere, Arantza. Hori, zuei. Hurrengora arte. Ondo pasa.